Zu geldoan egin behar da txistorra. Ni seca, ni cruda, jugosa. Artea da ongi egiten jakitea eta Nafarroko arakinen txoko honetan badakite zerbait horretaz. Denek berdina dirudite, baina txistor guztiek ez daukate zapore bera. Arakin bakoitzak badauka bere errezeta eta gaur saiatuko dira euren txistorra onena izaten. Sukaldetik epaimaira. 52 txistor izan dituzte probatzeko eta nota jartzeko. Ze koloria eta ikutu ea ze testura dakan. Sukaldari, arakin eta adituek erabaki behar izan dute onena. Embutido sortanko de Tafalla. Tafallara joan da txapela, Javier Sarnagoren txistorra da aurtengo onena. Que sea equilibrada, que tenga un sabor, pero que no destaque ninguno de los productos que lleva. Orain 2 urte ere berak irabazi zuen eta onespen honekin salmentek gora egin dute nabarmen. Rico. Nafarroko produktu honek arrakastatu dudarik gabe, gaur 4.000 pintxo banatu dituzte. Ezaugarri asko ditu txistorrak, afrodisiakoa ere omen. O sea que es bueno para así. Joder, pues mañana voy y compro un par de kilos a ver lo que pasa. Ardoarekin hartzen duzunez, horrek egiten du afrodisiakoa izatea. Gaur bederen txistorra eta ardoa ez dira faltatu Iruñan.